Eta noiz hasi zinan piragua baten gainen ibiltzen? Txikitan. Etxe ez da goatzen. Oso txikitan, Bai, baina ez dakizen bat ortekin zehazki. Hori, nire aitak ere piraguismo egiten du, ama ere piraguista izan dakoa da. Bai, ona. Eta orduan, txikitatik eukizan ditut piraguak etxian. Orduan, probatu, lau urtekin edo ingo nun. Jope, lau urte txokin? Bai, lau urte txokin. Baina lau urte txokin ja zure kontu biltze zinean, no? Aitakin ibiltze zinean da amakin behaien piraguetan, no? Bai, hori da, gurasoekin. Baina, ja klubian apuntatu nintzen, 11 urte nitu nian. Bale, klubian apuntatu. Eta zen modalitatekin hasi zinean, zer da honena azteko adibidez piragua batekin, nola aztea? Adibidez surfian izateko honena paipuakin azteko, eta gero txirki txarraka. Baina ez dakit, hor, ez zinez, ja, hasiko guain ibiltzean piragua fin eta azkarroietan, ez da? Ez, aztege hasieran, hori, umiantzadian piragua txiki batzutan dago. Xabalak, izatorekak egitzea, ez da? Eta, ja horietan ikasten desunean, ja infantil maia pasatzezean, jutezea ja, guain dazkau pirago horieta. Vale. Orduan, ja udaran ikasten dezu, eroitzizea, eta berriro jaiki, eta... Neguan baino beto, ez da? Hori da. Eta, ja ikasten desunean, poliki enteratzen aztezea. Horre eroitzizea, guain ere, ez, pentsa. Hombre, jakin inbiar da eroitzen bai, hori, gero horietako ere bai zea erorita, lotu gabe jakin bierdan vuelta ematen da gauza horiek, horre eroitzezean nian ja askatu itezea. Bai, hori da, gureta, plost. Gureta, eta venga. Noiz izan zan lehendabiziko lehiak eta lehendabiziko parte hartzeako ja esan zenuna, venga, lehiak eta badakat, karrera bat itan nijo. Hor, 11 urtekin. 11 urtekin? Bai, ja apuntauta berehala. Eta nola izan zan hasierako urratzoiek? Hasieran, bestia baina urte bete berandu hasi nintzen. Zehatzen. Klubian, entrenatzen. Beste danak ja apuntatu zian lehen gortian, eta nik hasieran enekin ziur zekiro nahi nunin. Hasieran tenisa gustatzen zitzaidan, baina sumaian etxeon, orduan, multikirola iten nun, eta danetik. Eta gero ja bigaren urtean, erabakin nun apuntatzia. Eta lehengo txapelketa jo nintzen, eta... hola, ligaba bezala. Noa juntzina, Zumaian bertan o noa? Bai, ligaba bezala eta leku desberdinetan itesan. Eta, liga horretan, gelditu nintzen aurrena. Aurrena? Bai. Eta liga horren bukaeran, zeon Gipuzkoako txapelketa Irunen. Eta hor, ja, eskuratzen lehengo medaia. Ona, domina, zenbarren... Bai, eta hor gelditu nintzen... Ze domina etorri zan hor? Usten dut, infantil mailan urrea atean dut. Bai, eta gaina argazki bat ere badak atorren... Bai, ona. Orduan, pixkanaka, zizitean gustatzen baita, eta, Ikusi zenure forman sinala, ondo jute zitzaizula. Hori da, eta, Euskadi maiatik, ja gero, nazio maiako txapelketetan hasi ginen.